Julia, sentitzen dut onaino iritsi behar izana. Ez da zu esan. Benetan ari naiz. Hemen gehien sufrituko duena Asier delako. Bai, hori horrela bada zure erruagatik izango da oso-osoan. Etzen beharrezko onaino iristea. Zibilizatuagoak izan beharko genuke eta gure artekoak gure artean, konpondu. Martxelo, ez altara nekatzen beti paper bera jokatzen. Bizitza osoa aktore lanetan. Hain zuzen ere, orain dagokidan egin nahi dut. Asierren aitarena. Asier nere semea da eta nik berarekin egon nahi dut. Bere bizitzaren parte izan. Eskubidea dut. Kendu paretik nire pazientzia agortu baino lehen. Agian ziria sartuko diezu beste guztiei, baina ez niri. Zergatik zaude nerekin horrela? Nik benetan maite zintudan eta oraingo hor ez da zure aurka. Isildu zaitez! Ez dut gezur bat gehiago entzun nahi. Esaidazu esan beharreko epaiaren aurrean, ez hemen. Bueno, sorte hon, Julia. Badakizu nik beti zure alde egin dudala eta gaur ere hala egingo dut. Zuk sekula nahi izan ez zenuen semearen ardura behin betiko kenduko dut. Alde hemendik! Utzi pakean! Eramantazu, Julia, hemendik. Kasu egitera etorri natzaio eta zoro baten moduan jarri zait. Kendu paretik. Zure baimenarekin datorrela nire defendatua. Salaketak aurkezten duen lehenbiziko froga ADN azterketaren emaitza da. Bertan nire defendatua Asier izeneko haurraren aita dela frogatzen da. Noiz jakin zenuen Asier zure semea zela? Duela hilabete batzuk. Kasualidadez jakin nuen Juliarekin eztabaidan ari nintzela. Hasieratik jakin izan banu Asier nere semea zela, orduan bertan saiatuko nintzen bere ardura izaten. Orain egiten ari naizena egiten. Juliak ezkonduta zegoela izan zuen Asier, eta bere senarrak semetzat hartu zuen. Julia Bilbaok eragozpenik jartzen zizun aurra ikusteko garaian? Bururetutako guztiak egin ditu, niri semea ikustea galerazteko. Eta badira lekukoak. Izan ere istilu batzuk jende aurrean izan dira. Urrutira joan gabe duela egun batzuk hotelean egin zidan eraso eta gaur bertan epaiketa hasi aurretik hor atarian ni jotzen saiatu da. Zuk ikusi duzu. Bere honetik aterata dago. Ez dauka oreka psikikorik. Nire ustez ez da gauza ama baten ardurak betetzeko.